Bueno, ni Artibai futbol taldeko nesken taldie sortu zanien, orduan hasi nintzen jolasten futbolien. Jokalari modun hortxe jolastu dut bakarrik, Artibai futbol taldien, baina bai eukio suertie Bizkaiko selekzio, Euskal selekzio eta Espainiako selekzio ibiltzeko, eta baitxe UPV-ek beran sasoien euki banin, bai, eukiote eurekin jolasteko aukerie. Gero lizentziaturi amaitxune banien, atletixe fitxausten prestatzaile fisiko moduen, eta hor Liga Nazionaleko neskakin egon nintzen, 7 denboraldi. Gero Elgoibarko Liga Baskako neskataldiaz bai egon nintzen entrenatzaile modun, eta azkenengo taldie izen zen Artibai futbol taldeko kaete mutiek, eta gero mentxe. Nitzako eredu beti izango da Aitor Olabarria, herrixen txasio modun deitotzego, Markinen nesken futbol taldi sortu bana bera izen zen, eta asko guzteta jaten jolas bat, argitxasunen motzen eta gauza asko ikesial izen eban beraz da gaur egun arte. Bueno, niri guzteta jaten futbol estilu ez da holan oso zehatzaz, ez daukete entrenatzaile modun ibilbide luzio, baina bai guztetat baloian posesinio euki eta batez be bandetatik aprobetxetie, eta gentian jarrerie dana emotianaz, guk neskok hasieratik erakutsi behar izen dugu benetan guzteta jakule eta nahi gule eta burroka hori, eta hori guzteta jate sakrifizio hori zelaixen ikustie. Bueno, ni neska trankile konsideretana, etxekue, familixaku, lagune eta zozer enbier bada aldanik eta onduen eitzen saiatzen nazena. Anekdoti pasan denboraldien sub-15 taldiaz pasau jaten, Kartagenako bidea izen, Markinetik Durangora aitzek erusten peajeko parkinera, eta dalako baten deixe jasonean esaztien astu izilenikin eta autobuse pasau bintzen. Eta angel ditxu nintzen, 30 gradutik gora, 2 maleta, eta suertez Etxebarria pasau zen beran kotxiaz, eta beraz jurnali zen eban, ze bestelan ezin izango ez dakiz zerrengo neban.